Kontatuko dizuedan istorioa Atenasen gertatzen da, eta Teseo dukearen gortean hasten da. Egeo izeneko gizon bat bere alabarekin arazoak ditu, eta Teseo dukearengana abiatzen da laguntza bila. Egeoren alaba, Hermia, ez du Demetriorekin ezkondu nahi, eta Egeok ezkonitza eman dio Demetriori. Zergatik ez zara Demetriorekin ezkondu nahi, Hermia? Galdetzen dio dukeak. Lisandrorekin maite mindutan nagoelako. Eta bera ez den beste inorekin ez dut nahi. Hala ere, garai horretan, seme alaben desioen gainetik gurasoen nahiak zeuden. Eta ezkontzak gurasoen interesen arabera antolatzen ziren. Beraz Hermiak, ezkontza ez bazuen onartzen, monja bihurtu beharko zuen. Hermiak bere egoerari ez dionez irterarik ikusten, gauean bertan Lisandrorekin ihes egitea erabakitzen du. Korrika eta korrika dabiltza baso barrena, bata besteari betiko maitasuna zin eginez. Basoan daudela, zerbait entzuten dute. Lisandro, aurkitu gaituzte! Baina ez, Helena zen, Hermiaren lagun mina. Helena triste dago Demetrio maitatzen duelako. Baina Demetrio aldiz, Hermiarekin maite minduta dago. Hermiak desiatzen du Demetriok Helenarekin maite mintzea. Horrela, Lisandrorekin ezkondu ahal izango zuen, eta arazo guztia konponduta egongo lirateke. Basoaren beste aldean, maitagarriak bizi dira. Eta hauek ere arazoak eukitzen ari dira. Oberon, maitagarrien erregea, Titania erreginarekin haserre dago. Titania, gizakume bat zaintzen ari da, eta Oberoni ez dio kasurik egiten. Oberon, jeloskor dago. Oberonek idei bat dauka. Puk iratxoari lore berezi baten bila bidaltzen du. Loreo horren zukuak gizon emakume baten gainean jarriz gero, ikusten duen lehenengo gizakiaz, maite minduko da. Puk! Esaten du Oberonek. Lore hori Titaniarekin erabili. Ea mutil hori ahaztu egiten duen. Gauean, gure maitalea galdutak daude. Lisandro eta Hermia ihes egiten jarraitzen dute, baina orain, Demetrio dute haien atzean. Helenak, behin eta berriro, Demetriori, berarekiko duen maitasuna azaltzen saiatzen da. Demetrio aldiz, Helenari mespretsuarekin erantzuten dio. Ez zaitut inoiz maitatuko. Helena ikaragarri triste dago, eta negarrez hasten da. Puk iratxoak hau guztia ikusi du. Oberon erregeak ere hauetaz guztietaz ohartzen da. Eta Puk bidaltzen du Demetrio maite mindu dezan. Bitartean basoaren beste aldean, antzezle talde bat duke Teseoren aurrean estenaratu behar duten antzerki bat ensaiatzen ari dira. Nik Boton aktorea, guztien artean zaratatxuena eta divertigarriena da. Puk oso iratxo bihurria denez, Titania erregina aktore horrekin maite minduko balitz oso divertigarria izango litzatekela pentsatzen du. Eta barrez lertzen ari den bitartean, beste ideia bat okurritzen zaio. Eta nik Botonen burua asto baten bihurtuko banu? Pentsatu eta egin. Zast!
Gainontzeko aktoreak hori ikusterakoan, beldurraren beldur, ihes egiten dute. Nik Botton bakarrik utzita gaixua. Gertu Titania dabil, eta Puck bihurria lorezukua botatzen dio. Eta Nik Botton ikustean, zeharo maite mintzen da. Puck Oberonen gana bueltatzea erabakitzen du. Eta bidean, Lisandro eta Hermia lotan ikusten ditu. Puckek pentsatzen du Lisandro dela lorezukua behar duena. Zuku tantak Lisandroren begian botatzen ditu, justo Elena haiengana gerturatzen den momentuan. Lisandro Elenarekin maitemintzen da. Elenak ez du ezer ulertzen, eta Hermia zeharo haserretuta dago. Uste du Elenak haren mutilaguna lapurtu diola. Puckek bereak egin du. Egoera konpondu nahian, Demetriorekin topatzen da eta baita zuku tantak botatzen dizkio. Orain berak ere Elena maite du. Elena haserre dago. Ez zuek biok, ez didazue adarrari joko. Hermiak bitartean, Elena jo nahi du Lisandro lapurtzeagatik. Eta Oberon, Puckekin haserre dago ere, hainbeste bihurrikeri egiteagatik. Ez duzu lorik egingo hau guztia konpondu arte, esaten du Oberonek. Eta Puck lanean jartzen da. Maitaleak esnatzen dira. Lisandrok Hermia maite du, eta Demetriok Elena maite du. Maitaleek bizi duten guztia amets bat baino besterik ez dela izan pentsatzen dute. Denak pozik daude, eta Atenasera bueltatzen dira Duke Teseorekin hitz egiteko. Dukea pozik ezkontza bikoitza antolatzen du. Bestalde, Oberonek Titania eta Nik Bottonen sorginkeria desegiten du. Bottonek ere uste du dena amets bat izan dela, eta Atenasera bueltatzen da korrika antzerki bat antzestu behar duelako. Aktoreek hain gutxi prestatu dute antzeslana oso gaizki ateratzen zaiela. Baina publiko aldiz, komeri bat antzesten ari direla pentsatzen du, eta barrezka txalo eta txalo egiten du.